Porrin anitxok, Iban, porrin anitxok. A ver, nik maite diat, no les diat ba maiteko, baina eski energia asko txupatzen dik, egun santu guztia. Energia asko txupatzen du. Egun santu guztia nago berarekin. Aita, hostia puta, joder. Nekanetxo, hori ez da esan ber. Zuixo, pajillero. Jau, su puta! Xuban, Xuban, karaktera hundia di, Xuban. Nekanetxok itzituzi pila bat ezaten ditu. Eskoneri amak ezituzten, beti ezateita amak, gorara mengai hori. Baina nekanetxori ez diote ezer ezaten. Kaka pixa puzkera! Kaka pixa puzkera! Baina gorane, arrotu gabe, eh? Arrotu egiten ditu, Xuan, arrotu egiten ditu, eta nila atzikian dula kontzulatu. Vale. Bueno, a ber, nik dendara jetxi berdet, eh? Litxarkeri batzuk eroste. Zer nahi dezuen, eskak? Nik pantera rosa. Pantera rosa? Nik vale. La rosa kolorea, Xuan, la rosa kolorea asko gustatzen zaio. Gela ere la rosa, la rosa kolorea. Gontzal, oso argi gehatu zait, bale? Eh? Oain txenator. Neskak zuek elditu hemen Gontzalekin. Ez aita, Gontzalekin bakarrik ez. Xuan, umekin bakarrik ez, umekin bakarrik. Bale, daiko deu, eh? Boste gure bauzkizu. Oiko, Xuan, oiko. Oh, de puta madre. Asko hitz egiten du. Benetan nik ezin de tiponekin, jode. La rosa kolorea gustatzen zaizu, ez da, Nekanetxo? Ah, bueno, sorpresa pille bat ekarri juzu, meka bendio! Zein juzu egontzalei, askatu gontzalo entxe bertan. Ezke aita, hitz egiten du pille bat infinito, eta preso hartu dugu. Bueno, ya, asko hitz egiten du, baina ezin dezue... Ai, Gontzal, Gontzal... umekin jolasten ikasi beharra dau. Bueno, opari pilo bat ekarritut, bale? Danak arrosa-arrosak, aber pizkat lasaitzen gehan. Oparia! Oparia! Bale! Eitxo. Banda arrosak, diadema politiak arrosa-arrosak... Ere bai... Pantera rosa! Joan, Joan, diadema pito balik. Eh? Diadema pito balik, diadema pito balik, pito balik, diadema pito balik. Oh, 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 fuera, hala. Diadema, fuera. Karri zartu zaizu. Magia. Eta banda, Xuban, bandan jartzen dik, zea jartzen dik bandan, zea... Bale. Zalera de antar etzekitek irakurtzen tarderaz gutxillo. Egia. Egia, Nekanetxo sekule aztuk izan oso abila eskola kontuetan, eta irakurtzen ere etzekiko sondo Nekanetxo sekule aztuk izan oso... Eperida... Ka... Katxonda. Despedida katxonda. Aita, zer da despedida katxonda? Ba, etzaio kostatzen. Etzaio badere kostatzen. Txen. Zuek noiztik dakizu irakurtzen? Bost urte genituen edik, zertzi. Eta orain dituzu... Zei, amabi. Eka ben dios. Ama! Ama! Amatxo! Bai! Galdenekan etxokin da Gontzalekin. Gontzal lotu egin deguta. Oa ez tali diogu zeitzeiten du gehiagi infinito. Bai! Bai normala. Eta aitatxokik arrizkigu sorpresa pila bat. Denak arroxak. Diadema batzu zeukatera pitito bat. Tanekan etxok jane egin du pitito. Txupatzeko delako. Eta gero ekarrizkigute banda batzuk baita ere jartzen dula despedida katxonda. Ama zer da despedida katxonda. Bale, aita galtzeko. Kea jautzen, eh?